que se avecina, Navarra sin piscinas. Bueno, hemen gaude, Kirol kudeaketako langileak gaur grebagun deialdia daukatena, bigarren grebaguna abuztuan, bere hitzarmenaren eta bere baldintza duinak izateko, eta baita ere daude, anaitasunako langileok, elkarte aratzean, hauek gaur, bihar eta igandeko hiru grebagun deialdia daukate, baita ere, beren hitzarmenaren lan baldintzak bermatzeko, bikasuetan KPI-aren bermakuntza nahi dugu, eta horretan gaude, patronala ez du kasu handirik egiten, ez ditu mugimendurik momentuz egiten, eta hortaz, bueno, mobilizazioak ez baldin badira aldaketak ematen negoziaketetan mantenduko dira.